Kaixo ikusentzuleak eta ongi etorri beste behin Harira saiora. Aurreko asteetan Gipuzkoako aktualitatea hizpide izan eta gero, herriz herri mahai inguruak egiteari ekingo diogu gaur eta elgeta izango da horietan lehena. Bertako herritarren egunerokotasunean zerikusia duten askotariko hainbat eta hainbat gai izango ditugu hizpide bi solaskiderekin. Ibon Unzueta Barrenetxea, alkatea, kaixo ongi etorri. Kaixo, eskerrik asko. Eta Iker Laka, EAJaren bozeramailea Elgetako Udalbatzan, ongi etorrin zuri ere. Eskerrik asko. Hirugarren ikasturte politikoan murgilduta zaudete dagoeneko, zein balorazio egiten duzue une honetara ailegatuta, espero izatekoa zen tokian zaudete? Eskatu behar dizuet galderari erantzutea labur, titular bana eskatuko dizuet. Bueno, udal gobernutik bintzat balorazio oso positibo itxin dugu lanakin. Usten du ekitaldi asko burutu duguela eta kolektibo askoren gana heldu gazela, gazte heldu zein adinduen gana, eta bueno, herrixea pixirik mantendu dugula, orduan, positibotik. Iker? Bai, guk ikusten dugu oposiziotik eduki dugula aukera proposamen eraikitzaileak, propositiboak eta elkarlanari irekiak eitzeko. Eta alde hortatik gozua, balorazioa, eta horrek emondozko aukera udal gobernuakin hainbat akordio lantzeko. Eta gero ikusten dugu parte gazi bat, gure balorazioan, ikusten dugulako udal gobernua behintzat lehentasuna jartzeko zailtasun batzuekin, erabakiak hartzeko geldotasun apur batekin eta ausardia falta batez be Eusko Alderdi Jeltzalearekin akordioetan sakontzeko. Tira, horiek pixka bate ikasturteak eta agintaldiak orain arte emandakoaren gaineko laburpen titularrak, nolabait esatearren, goazen poliki-poliki gaietan sakontzen astera. Lehenik eta behin, udalaren egoera ekonomikoari buruz galdetu nahiko nizueke, aurreko agintaldietan kezka handia eragindu egoera ekonomikoak. Gaur-gaurkoz, zein da egoera? Gaur-gaurkoz egoera nahiko ona da, esango nuke. 2022an bukatu ginoan apareja horian zorra ordaintzen, eta 2025an aurten bukatu dugu istripoatiko kalte ordaina ordaintzen, orduan esalikeia kontua pixka sanea diala, ez? Hondikan badako zor batzuk bankuakin 300.000 euro inguru, eta Domiko Iturriko patronatuakin 36.000 euro inguru, baina horreia pixkanaka jungo askentzen, da ez sostengarri zedia, baina bintzat kontua saneuta dara, eta udaletxeko aurrekontua bintzat arran sartu like dago, ez? Orduan, nahiko ondo da. Bai, ados, egia da, kalte ordainen kontuekin, aurreko agintalditatik arrastatutako sama hori eduki dugula, eta aurten horrei aurreingo dotzau, eta horrek egia esan, oxigeno apur bat emongozko finantza egoeraldetik, udalak maniobra gehiago eukitzeko. Egia da, kezka bat ere badakagula, eta konpartitu dugu askotan, azken urtietan gastu korrontia eta gastu finkoaz igotzen doia, eta ikusten dugu bihar bat, udalan diru iturrixak banditzeko formula batzuk, ordenantza fiskalen bidez edo beste formula batzuk erabilitza, diru bilketa hori konpentsatzeko. Urte luzez zama izandako bi gai horiekin amaitu arren hortaz, gastua gehitzen doa eta ikusten duzue finantza iturri berri batzuen premia, ze aukera ari zarete aztertzen, zertan diardu? Bai, hortan bat itxen dugu, ez? Daikarrek ondo esan den moduan, azkenean udaletxeko iturri handi bat, udal zerketatik atorren diru sarrerak diaz, ez? Horri utzi bitzau, ezin gaz beste zertan sartu. Azkenean herritarrak gaz gure zerbitzuak aurren bitza duen nahi, eta horrek ekartzen dugu udal fiskalitate progresio batera jutia, eta hor bentsatea joteakin guztiz adoz, eta zerketan oinarritu behar gaz, sarrera iturri hori lortzeko. Horre egin ditu lanketa batzuk, pasabideen ordenantza adibidez, azkenean bi helburukin, bat trafikoa ordenatze aldera, baina baita udalantzako bada diru iturri bat. Orduan, holako lanketak gabiz partekatzen, esan dudan moduan diru bilketaren arira, iturrixak handitzeko, eta gero, herri txikia garen enean, kontuen eduki behar dena da, proiektu asko ataratzeko aurrera, beste erakunde batzuen lankidetza beharrezkoa dela, hortan sakontzia, eta hori bide horrek esploratu behar dira, ez? Horrekin batera diru laguntzen deialdixak, alik eta gehienera aurkeztia, horrek beti emoten dau nolabaiteko
bultzada. Iturriak gehitu bai, baina aurre ikusitakoa baino gehiago gastatu zuela eta udalak 2024an 2 urteko plan ekonomiko finantziarioa bete beharko du, eta horren arira EAJak eskatzen du gastua hobeto kontrolatzeko. Bai, azkenean, guk beti egin dugu horren aldez, beti esan dugu, azkenean finantzak, udaleko kontuak kontrolatzea beharrezkoa dela, batez be ez hipotekatzeko urrengo agintaldixak eta urrengo ordezkarixei, ez? Guk azkenean biz izan dugu kalte ordain batzuen ordainketa beste agintaldi batzuetatik etorri dianak, eta horrek bere beziko eragina daka udaleko egunerokoan, gastu batzuei aurre egiteko, eta orduan, guk eskatzen duguna ardura erantzukizuna finantzetan, datozenei eta datozen belaunaldixei ez baldintzatzeko udalan ekimena eta udalan almena politika egiteko. Bai, beste guzti izador esan dakoekin, dena eran pixkat estunguruan jartzi horren nabetorri izan pixkat gastu araua COVID garaian esan aplikatzen, normala bezala, eta gero COVID-a pasauta gero aplikatzen hasi zen, ez? 2023an ja uste dut aplikatzen zala, 2023ko proiektu asko 2024an egikerutu behar izan ginen, eta hortik adibidez argoekareko irisgarritasuna eta arantzetako baserrira gure eramatia, diruz kantitate handixazian proiektuak, da horre biratu zuzkun azkenian pixka gastu araua pasatzera. Beti akasgarrixa, baina kasu honetan ez ginen asko pasau, 10.000 euro inguru pasau ginen, ez da asko larritzekoa, baina bai beti kontrola beharko gauza bat, ez? Eta oso garrantzitsua gana bai, batipat, urrengo agintaldixak ez kondizionatzeko. Gusten dut, hor arreta jarri behar dela. Aurtengo aurrekontuan, inbertsio nagusia zen eskolako jangela eredua aldatzea. Hain justu ere, sukaldea duen jangela jartzea zen helburua, lanketa bat egin zen herrian, eta udalbatzak 300.000 euroko partida onartu zuen, baina aurten, ez da egingo azkenean, ze puntutan dagoen gaia da? Baztertuta dago, zein da aurre ikuspena? Guk ez du baztertzen guztiz, ez? Egisa prozesu guzti bat eraman zela aurrera, jangela eraldaketa batzorde bat osatu zen, eta herrixak eskatutako gauza bat zen, ez da dakarrik udal gobernutik etorrian proposamen bat, ez? Gero jarri ginen hezkuntza sailekin harremanetan, da basidu horien aukera zegoela proiektu hori aurrera bideratzeko. Orduan landu genuen proiektua, oraindu genuen arkitektuak eta proiektu hori lantzeko. Eta, gero hezkuntza sailetik bialdu izan bi arduradun eskolara, pixkat bertako egoera eta asmoak ezagutzeko, eta han adierazi zeben hezkuntza sailean barruan jangelen inguruko azterketa, hausnarketa bat itxen hasi ziala, eta hausnarketa hori bukatu arte, ezingo litzatekeela erabakirik hartu elgetako jangelan inguruan, ez? Pena bada, baina guk hezkuntza sailak ezin bozku, baietza esan institutu eredura pasatzeko, ezin dugu proiektu hori aurrera eraman, ez? Orduan, horrela, pena badago, baina ez dugu baztertzen guztiz hondikan. Ikusi egin beharko da beraz, eredu hori zein izaten den, eta baita egitekotan noizko izango den ere, ezta? Hala baduzue epe mugarik zehaztuta. Ez dako epe gomaik, guk esan dako bezala batzorde bat osatu zen lau lantzeko, batzordean hartu zen erabakisa, udal gobernu horrek hartu du konpromesua jangela hori errealitate bilakatzeko, institutu eredua errealitate bilakatzeko elgetan, hori da gogoa, hori da asmoa, baina oin beti hezkuntza sailak azkenengo hitza institutu eredura pasatzeko albidetzen bozku, eta horren zain gabi zoin momentu honetan. Ez dugu baztertzen, da aukera dagoenean behintzat gure energia gana jarriko proiektu hori bideratzeko. Hemen guk esan behar dugu hasieratik babestu dugun proiektu bat dela, hezkuntza komunitateak bultzatu dabena, eta bai, funtsean gabiz berbaitzen bi ereduren artean, ez? Gaur egungoa dela enpresa, catering enpresa batek egertzen dabela janarixa eskolara, prestatuta eta banatu egiten dela, eta institutu eredua izango zen, enpresak dagokizunak ekartzen dauz elikagaiak elgetako eskolara kasu honetan, eta bertan prestatzen dira, ez? Hori da pixkat paradigma, eta horrek kointziditu dau hezkuntza sailetik asmo handiko proiektu bat jarri dabe jangela eredua eraldatzeko, eta plantatzen dabena da batez behin situ sukaldeak, baina baita bai zonaldeko sukaldeak. Zer da zonaldeko sukaldeak? Da herri baten sukaldatzea eta inguruko herri bateko eskolako sukaldean sukaldatzea eta inguruko herritara banatzea janari edo elikagaiak, ez? Orduan, guk hor aukera bat ikusten dugu elgetantzako, ze azkenean
kafe antzokitxan sukaldia erabili behar bada, hor espazio esanguratsu badau. Eta uste dugu bebai, aukera badala elgetak in situ sukalde aukitzeko, baina bebai, elgeta izateko puntua osonaldeko sukaldean, non baiarako edo inguruko herri guztiei banatzeko kozinatzea horre egingo da. Orduan, guk gure aldetik lanian gabiltza aukerak aztertzeko eta aldala proiekturik onena ekartzeko elgetara. Baina ez dago erabakita, baldin eta eredu horrek aurrera egiten baldin badu, kozinatzeko puntua elgeta edo beste herriren bat izango den, ala bai? Hezkuntza sailarekin komunikazioan gabiltza, baina oraindik hausnarketa bat egiten dabiltza baiaraz baiara eta eskualdez eskualde, eta orduan, hori gure aukera da elgetako EAJ moduan guk uste dugu aukera badala, elgetak eukitzea in situ sukaldea eta baita zonaldeko sukalde hori eukitzea. Eta horretarako lan egingo dugu, baina pausuak eman behar dira eta hortan gabiltza. Eta horrela izango ez balitz, konformatuko zinateke inguruko herriren bateko sukaldean kozinatu eta elgetara jateko ekarriko balute? Nahikoa litzateke horrekin? Bakigu in situ eredua ez da gauza berri bat, baina ez da gauza errez bat bai, ez? Bakigu kiston gastu dakarrela bai, langilaletik eta hor jendia ekartzeko lanera, baina badakigu bai gaur egungo ereduak ze arrisku dakarren, ez? Eta pixkat ikuste bilatu dena da, elikadura burujabetze hori herri bakoitzean sortzia, ez? Da itxia, da bertan jatia, sukaldatzia eta dana. Da eredu hortara jomi gazela, oin. Zaila da, aztertu inbi da, nik uste dut hortan bintzat, elgetako udaletxea eta hezkuntza sailak da eskolak bai, nola ez, parte da honetan, beti dialogo ireki bat eduki da bela eta garrentasun batekin hitz egin. Eta saiatu bintzat, ahalik eta inean, proiektu dakauen herrixetan, proiektu hori gauzatzia, ez gelditzia galduta. Egin dezagun orain industrialdera, herriko espazio handi bat hartzen du industrialdeak, eta jeltzaleek herriko enpresei ikuskaritza fiskala egiteko eskatzen duzue. Zein helbururekin? Hor tartean egiten da eguneratze bat, zerga elementua kalkulatzeko, ez? Azkenian, uste dugu ikuskaritza fiskal hori enpresei egin zanetik, denbora asko pasa dela azkena izanetik, eta biharrezkoa dela zerga elementu horiek eguneratzea dena araututa jartzeko eta enpresek kobratzeko zerga elementu horien arabera. Pixkat bai lehen komentatu dugun bidetik, diru sarrerak bilatzeko eta eguneratzeko zeregin horretan, uste dugu beste aukera badala eta esploratu beharrekoa bai. Nola ikusten duzue proposamena? BJtik etorri zen proposamena, eta ondo ikusi ginoan. Bai plantea dutzeu, pixkat itxutxeko, zegoen bagabit beste azterketa batzukin, etxebizitzan inguruko azterketa balantzen gabiz, eta baitza laiztera hasiko gaz udaletxeko langileen balorazio azterketakin. Bi azterketa pixu duen dira, denbora ekarriko eskunak, eta orduan ezin sartu udaletxeak ezen baliabideekin, enpresen ikuskaritza fiskala itxera ez. Gero ikuskaritza horrek ikusi beharko litzateke enpresakin egin, zelan adostu beharko litzateken, gustatuko litzaileak ikuskaritza horretik enpresa guztiekin egotia, pixkat beraiek ikuskaritza baino lehen udaletxean ikuspegi gisa jasotzeko, baina ez dugu baztertzen, ados gaoz, eta usten dugu aurrek bekarriko dela diru etorri izan egokitzapena, azkenean industriak handixeako belgetan da hortaz behatu behar gaz. Industrialde bizia duzu herrian? Nik uste eta azken alde izan behar ireki diaz pare batzuk, eta nahiko bizi dago. Iker? Guk esaten duguna da ikuskaritza fiskala itxia, baina helburua ez dela bat enpresak estutzia. Osea da, pixkat eguneratzeko ariketa batein eta diru sarrerak egoki jartzeko. Egisa EAJtik beti leporatu dezagula Bilduri enpresa munduakin eta elgetako industrialdiakin ez da bela landu harreman hori eta beti eskatu dugun zeo zer izan da. Eta nik uste dut beharrezkoa dela enpresekin egotia, euren biharrak ezagutzia, egunerokotasun horretan dituzten gorabeherak ezagutzia, gero olako ikuskaritzak eta olako ariketak eitzen dianean, pixkat modu naturalian eta zera zertzeko ez. Hor egon gaz, eukidu aukera, aberaz garraixa gainera, egon gaz elgetako enpresa batzukin. Arginekan, agintalde hasieratik
EAJ-an beti errekerimendu da izan dela, enpresekin elkartu begazela, eta hori argi dugu agintaldi hasieratik, eta hori bultzatu dugu, egon gaz Sidermes, Herrimasa, IDR, Tunkalia, Tapenekin bai, enpresa potoloa dela, gero sortiok eginun, eta Elkoro eta Recide enpresekin mugikortasun lanketa bat egin ginen bai, herrixan baitan, eta hor eukidu gertutasun bat, fangaz beraien beharrak entzutera, eta laneko prest gauzela adieraztera, baina esan dugu moduan onditxea da industrialdia, guzteko jatan, ez da posible izango danetara jutia, baina bintzak egin gora bai, eta hor guzti izadoz, eta bintzat oin udaletxe gobernu honek, bai daka harreman zuzena enpresekin, eta harreman ona. Posten gaitu, oin arte ez da holan izan, eta bintzat, zeuzer aurreratu bada, ondo etorri xa ez. Gainera, uste dugu beti itxen dugu industrialdean defentsa zutxua, ze, azkenean, enpresa industrialek kalitatezko enplegua ekartzen dabe, biztaleria finkatzen bai laguntzen dabe, eta hori herri txikietan importantia da, eta gainerako sektore ekonomikoak bultzatzeko balio dago, ez? Ostalaritza, merkataritza, eta orduan guk hori aldarrikatzen dugu. Sarreran aurreratu dizuegu Elgetako errealitatea, erpin ezberdinetatik begiratuta aztertuko dugula gaurkoan, halaxe egingo dugu eta horretan lagunduko digu Larraitz Zeberio, Elgetako berri emaileak. Harekin bat egin behar dugu segidan, izan ere bertan da, herritarren ahotsa jasotzera joan da, Larraitz nahi duzunean. Kaixo Goiatz, kaixo Ibon eta Iker, tira Elgetan gaude, eta lehenengo galdera hemendik egingo duguna izango da, udalak hartu berri ditu bi neurri, bata da gaizki aparkatutako autoei isunak ipintzia, eta bestea da garaje jabiei pasabide lizentzia eskatzea. Hau da, garaje katera egin beharko dituzte pasabide lizentzia horiek. Tira, ze iritzi dute herritarrek, beharrezko neurria da, galdetu egingo dugu. Bai, ondo dago, eske bestela da aparkatzen, ondo. Ondo iruditzen zait, bai. A mi, si. Niri bai. Izan ere hemen gertatzen dena desastroa bat da. Jendeak nahi duen lekuan uzten du eta gauzak ez dira horrela. No es así. Autobusen, paradia edo garaje aurrian, espaloian, eske, bai. Mejor... Hobeto da ondo ibiltzea eta ez bakoitzak berak nahi duena egitea. Lo que quiera. Beharrezkoa da. Badakit ez daukagula udaltzaingoik, baina herriko ikastetxe paren, hor umeak jartzea gehienak kotxez datoz. Eta nik ikusi dut anet, goitik esaten tipo hori, mesedez kendu kotxea, ezin dut dela nirea. Abisua, ez mutia, abisua. Baina, jentiek ez da berrespetatzen, kanpora zoia zenean, aparkamentu bilagoatenga, eta hota espada multa da gazu orduan. Hombre, nire txabadua, ez da beharrezkoa, garajia da, ez da aparkatzeko, batian. Ez gata metatzen ondo. Nidaka garajia ez da kapaduakin. Baina nidakaten lekuan garajia, justo aurrian da, zona horixea da, eta ezin da aparka orduan. Nik ez da kasetan, hori niri eurak garaje moruan, bez eurak kobratzen dabe, lokal, komerzial moduan, olako da. Entzun ditugu, herritarren iritziak bi gairen inguruan, batetik gaizki aparkatutako autoei, isunak jartzearena dago, jendeak dio asko ez dutela ondo aparkatzen autoa Elgetan, ez dakit, isunak jartzen hasteko asmoa duzuen, hasita zaudeten, nola egiten duzuen, kontuan izanik, hor baten batek ere aipatzen zuen, ez da, ubaltzainik eta aguazilik ez dago Elgetan, zertan zabiltzate? Hasigaz, ja isunak jartzen auto batzui, baina eske hau erre txikizien realitate bada, ez? Eta barra itxen me asko kaskatzen hemen gauza bada, egiten lesiratik bai arginekan espazio publikoak arautu bidazila, EAJ-ekin memoria doztu genuan, eta hau uste dut erabaki oso ausarta izan dela udal gobernutik. Elgeta erre txiki bada, eta bakoitzak izan dago nahi daben toko izan batek esan daben moduan, ez? Nahi daben itxen dago. Eta petatzen dugu, libre gazela, danian ibiltzeko. Kalia danon adiaz, hori argi ukibio, ez da zuria bakarrik. Eta orduan hori pixka darautu inbia da, jendiak tranquili bileixeteko kaletako espaloietatik. Orduan, gu hasi ginen bere gara izan, abeixua bialtzen, autogidarixeik, aizke perkatzen zegoenei, baina ikuste ginean, abixu hori esakala eraginek. Orduan, erabak izan arautzia eta isuna jartzen hastia, sigaz. Elgetan ez da udaltzen nik, baina, alkatiek badaka botere nahikoa isuna jartzeko. Orduan, momentu honetan, administrazio legeak ematen duzkun ahalmen hori erabiltzen dugu,
jakin espena bialtzeko isunakin, gaizki aparkatzen daben jende bi. Alkatea dabil hortaz, isunak ipintzen. Bueno, ni berez ez nabil, ez? Gu jarrotzen duen abisu guztiak hartzen duz guregan, da gero idazkaritzatik bialtzen da jakinen espen bat nik sinatuta, esan ez gaizki aparkatzea datik isuna dakala. Eta abisuak ez isunak, ari bira eragina izaten? Ondikan ez dakik oindala gutxi hasigaz, ordenantza sartu zen indarrian, 30 eguneko esposizio publiko egizioan, eta oindala gutxi agabitzea. Momentuz 2-3 isun jarri ditugu, baina ez dakigu zer eragin egiko hemen. Hori da soluzioa, Iker? Bueno, ni bakit hartzen ditugun erabaki batzuk ez diala popularrak, baina egisa da, herri txiki baten malgutasuna dagoela, baina, karo, batzutan malgutasun horrek erbaten dabela egoera batzuetara bizikidetza lasai bat albidetzeko bai oinezkuen eta bai ibilgailuen artean pixkat muturrera eramaten da, eta azkenean beharrezkoa da arau batzuk jartzea, asko ez badabe, baina arau minimo batzuk bizikidetza hori egokitza izan da izan. Lehen komentatu dugu bebai, ez bi helburu dauzela hor, batetik ordena hori jartzea, ordena hori bermatzea, eta bestetik, ez dugu bukatuko udalantzako diru sarrera bat badala. Karo, Elgetak 1.100 biztanle inguru eukinda, ez da kaskumenik udaltzaingo zera eukitzeko, zerbitzu eukitzeko. Eta, klaro, egitza da administratiboki isuna jartzeko botere hori alkate jaunak dakala, baina, klaro, pixkat zalantza sortzen dozku alkatia be hortan ibili biharrak, ez? Eta, ez dakit, denbora eukiko berbaitxeko eta aurrera hau plantatuko dugu igual, Elgetan aguazil postu bat sortzeko igual egokitza izan lehikela, baloratzeko, proposamena hor dau, batez be lan horrek eitzeko eta beste batzuk be bai, hori gero ez funtzioena definitu lehike lanpostu zerrendan, baina, hausnarketa bat behintzat bai bideratu nahi dugu zentzu horretan, ez dugu ikusten be alkatia gauza bietan berez ibili biharko zanik, ez. Ikusten duzu Elgetan, aguazil baten beharra egon daitekeenik? Bai, balora ginen bere garaixan, brigadako burue jarri alzitza duela alguazil funtzioa eta isuna jartzeko, baina egisa da, brigada burudako belauneko 50 jarduan leixakin, orduan mesta oso eraginkorra. Ez dut uste bez alkatian lan badanik, ez pentsa honi aztela izela hemen kalietan isuna jartzen, hori bakarri falta jatan. Baina, ikuste ginuan, aurrera pausa egon behar zela, hau zen aukera bakarra momentuz azkarritzeko, eta aurrera, hori da. Egin dezagun guk ere aurrera, Elgeta herri hezitzailea egitasmoari buruz galdetu nahi dizuet, herriko talde eragile asko batu bire ekimenera, ze balorazio egiten duzue? Nik bintzat oso positibotzat hartzen dut, hasieran badagenekan beldur bat, azkenian honek Elgetako eragile mordo baten konpromiso eskatzen dau, eta askotan igual geixo eskatziak elkartiei edo eragileei, suposatzen dut karga bat beraiendako, da, igual beldurra saber partartuko zuen oez. Egizia esan oso harrera hona eukida bela, beraien artean bebai, elkarten mordo bat Elgetan gozak antolatzeko. Horien artean eragile asokakin hasi ginen, eta frontoian ingendun eragile guztien aurkezpena herrixai. Ez da bakarrik hori ez, gure artean ikasteko da ez, herrixan gandik ikasi behar dago. Elgetan informazio asko dago, elkarte asko dakesenak, eta hori nola baitzu erakutzi bitzeu, atzedi atozenei eta Elgetan bizi den guztisei, zedako honen Elgetan, oso aberazgarri zela, oso elkarte eta eragia asko dako zela, eta herrizitzaia pixkat hori irudikatzen dau, eta azkenengo kirola asteuroekin oso posik indako jardunaldixekin, eta oso balorazio ona. Guk bai oso positiboki baloratzen dugu, azkenean komunitateari indarra emoten dutzen proiektua dalako, zesan ez, herri txiki baten komunitatea indartziak dakan garrantzia eta gehiago oin bizi dugu zen individualismoan garaietan. Azkenean, hezkuntza kontzeptua pixkat familietatik eta eskolatik haratago ulertzea eta herriko eragileak bebai inplikatzea. Eta, batez be horre eintzan egun baten komentatu egonek asoka bat, herriko eragile guztien zereginak eta zertara dedikatzen dian azaltzeko, eta nik uste dut oso aberazgarri izan zela, oso positibo herriantzat, eta komunitatea indartzea bilatzen daben edozein ekimen ongi etorri da,
eta umiei bebai aukera emotia herriko politiketan eta herriko bizitzan eragiteko beti pozgarria da. Euskararen gaira etorrita, Elgeta ez da, arnasgune, honezkero, zerk eragin du hori eta nola ikusten duzue horri nolabait buelta emateko aukera edo horretan eragiteko modua? Kaskagarria da beti Euskaran inguruko datua ikusten zuzenean, ez? Ez dakiz egula Elgeta arnasgun bilakatu izan den, 80% gorako portzentai hori lortu da ben, baina gisa da datua berezko bea zela, eta hori kaskagarria da. Horrek eskatzen da, udalan aldetik euskal politika ausartak egin behar dezela herrixan, eta gu pixkat hortan gabiz, ez? Jaitxuko lanian euskara bere lekua ez galtzeko, hortako bultzatu dugu zainbat ekimen, maixeleike eskolakin batera, euskara errefortzu klasiak sortu dauz, eskolatik kanpo, zailtasuna dakan jendia gumiendako pixkat euskara gehiago lantzeko, bertso eskolak, dantza ikastaruak bai sustatu dauz. Zer usten dugu, ez dela bakarrik euskara erabilera berban zentratu behar, ez? Euskal kulturak bai hortan eragina daka, ez? Eta kultura txikimendu hori zabaldu bihau, uste duelako gune horietan dela, euskara onduen erabil daiteken guneak. Horri bultzatzen jarritxuko, eta lanian, datu hauek oso kaskargarria dira, eta ezin daulaga berortan euskara galtzen. Eta aipatu dituzun horiek izango lirateke politika ausarten adibideak. Adibideak bai jarritxuko gehiago lantzen, baina usten dugu, ez dela dakarrik euskararen erabilera baizik eta kulturak bera dakarren indarra euskararekiko, euskal kulturak, euskal ekintzak, horre bultzatu bidea, horren atxikimendua sustatu bidea da, eta ez bakarrik umiengan, baizik eta helduengan be bai. Eta horren adibide da, aipatu dituten ikastaro eta ekintzak. Zer uste duzu egin daitekela esparru horretan, Iker? Uri, hasteko kezka eragin dozku gai honek gainera agintaldia hasieratik, eta larrixa dela uste dugu, nik bizipen bat kontakuot, ez? Ni berez Eibartarra naiz, eta Eibarren normalean izaten da umiek eta gaztiek erabiltzea euskara gehien, eta esain beste helduengan, ez? Eta Elgetan beti deitu dozta atentzinua umiak alian dauzenean, gaztelaniaz barra ibiltzen diala, eta bai txoka bintzestan horrek, eta uste dut badala, ez? Kezka motibo bat, gainera Richard alderdikide eta Ibonekin noizean be komentatu izan dugu, zeo zerreitzeko bihar hori. Karo, egisa da, tokiko agintetik limitatuta gauzela egoera aldatzeko, egisa da, euskeran erabilera bebai asko dagoela baldintzatuta teknologia berrien eta ikusentzunezko edukixen kontsumora, ez? Eta horrek noski tokiko agintia hori pasau eitzen dau. Eta bebai horri lotuta erreferentziak euskeraz izan youtuberrak, tiktokerrak eta horrelakoak gutxi dauz. Eta, klaro, jende gaztiak eta umiak pantaien erabilerari lotuta asko lantzen dabe gaztelera kasu honetan, ez? Orduan, egisa da udaletik gauzak eitzen diela, guk agintaldi hasieran eskatu genuen txoke plan bat eitxe bat ez behumien artean erabilera handitzeko, EH Bilduk momentu horretan ezeban ikusi, baina egisa da beste gauza batzuk behin diala, azkenean diru laguntzak emoten dira euskara ikasteko, kulturartekotasuna eta euskara lantzeko talde bat badago martxan, gero korrikan eta euskaraldian batzordeak sortzen dira, euskaran erabilera normalizatzeko plana behon hartu genuen udalian, baina niretzat hori pixkat elbarri gelditzen da, da udalari begira, eta ez pixkat gizarteari begira. Ez orduan, uste dut hor badagoela aukera bat, jakinda mugatua dela, baina bai udaletik haratago bai herrixan eragiteko plan bat eitzeko biharra. Eta txoke plan horrek jaso beharko luke adibidez? Bai, ikusi beharko litzateke, bai hezkuntza komunitatearekin, bai udal administrazioarekin, bai beste eragile batzuekin, nola eragin geinken umien artean hizkuntza ohitura horrek astintzeko, ez? Zen neurri proposabaldian, tokikotasunetik, behintzat Elgetako umiek, ez deixen neuki gaztelerara jotzeko joera hain argi hori.
Ni ados ikere planteatekin, baina bai gustot garrantzitsua dela gogora ekartzea, goatzen naiz, Guibeko 30 urte egin zebanean eta Elgetako plazan hainbat ekintza bilakatu zuten, da hortako bat Euskararen soka egin zeben, da gero diskurso bat zeben, nun aipatzen zen eta oso garrantzitsua izan zen, oso esanguatu izan zen, umiek ez zela errudunak, ez? Beti gabitz esaten, eta geixa da, erabilera ez dakela, Aixeleik badaken kanpo influentzia getxik, sare sozialak eta abar. Baina uste dut helduok bai hartu dela gure ardura, eta batez begun midako ben helduok, eta hor pixkat lanketa bat lehenengo barrutik, eta bultzatu. Euskara erabiltzea ez bakarrik kalia, maizik eta etxian. Etxetik baldin badatorriak kalea urtengo dago. Eta gero badau beste esparru bat, nik uste dut interesantia dela bai lantzeko, eta da euskara eta enpresa mundua. Hor bagabiz emunekin proiektu bat martxan dau, baina uste dut eremu sozioekonomikoan euskerako haindik asko dakala ibiltzeko, eta horbe udaletik aldogun einean gure indarrak jarri beharko genituzke bai. Zerbitzuei eskainiko dizkiegu datozen minutuak eta herritarrek horiei buruz esateko dituztenak entzutetik hasiko gara. Egin dezagun bat berriz ere Larraitz Beriorekin. Ibarrerako autobus geltokian nago, autobus geltoki berrian, eta nago hemen urrengo galdera egingo dieguna herritarrei izango delako zerbitzuen ingurukoa, eta bi zerbitzu bereziki aipatuko ditugu, garraio zerbitzua, hainbatetan, kexa iturri den Elgetan, eta baita ere osasungintzarekin lotutako zerbitzuak, ea zer erantzuten diguten. Ahí no ando nunca, pero bueno. Ni ez naiz inoiz ibiltzen, baina zerbitzu ona dagoela iruditzen zait. Eibar aldera dagoen zerbitzua ondo dago. Bestea diote hartu nahi baduzu, baina ez baduzu eskatu, naiz eta autobusa egon ezin duzula hartu. Hori niri oso gaizki iruditzen zait. Autobusa etorri bada, galtzen duten dirua da. Tendrá el dinero que pierden. Bueno, zerbitzu dago, baina maiztasun gehiago beharko genuke, batez ere beharrea eta baita ere Bergaruz. Ni bili gutxi, bi abot kotxik ezin dutelako hartu, ibiltzen dut, eta ez dut auki problemai. Deitzu, akordo mizat deitzera, eta batzu darea demanda, baina bestera, nik uste dut eskolako umiak eta ondo da bestela orduan. Nik uste dut ez dagoela hain gaizki, okerrago egon izan da, orain ez dago hain gaizki, ez. Bakarri dago Bergaraino eta ez dago hainbeste autobusak. Eta gero ez dago Elorriora edo Ibarrera oso gutxi bai. Ibarrekoa txikia denez, taxibusa denez, betetzen dira plaza guztik eta berriz etorriarra izaten du. Servizio bastante bueno. Zerbitzu nahiko ona dago, oso atseginak dira eta nik uste dut ezin dela gehiago eskatu. Que no se puede pedir más. Lehengo medikua joan zanetik, netako murriztu indabe horarizua, porque bestera ez dut ulertzen. Deitzen dozut, aste betera emoten dutzu, lehen esan holan. Gira, niko gaindekat izugarrizko katarroa. Atzoa behiratu nuen, gaurko edo txandari bantzon. Eta txandarik gertuena, eta torren azteko barikurakoa. Ordu gehiago behar dugu. Jende gehiago dago, eta nagusiek, eta ez dago, ordu gutxi dago. Ondo hartatzen gaituzte, badakizu, beti daude kexak, herrietan beti, baina ni konforme nago. Yo estoy conforme. Zerbitzua, medikoa eta praktikantea oso ona, atenditzen du, ondo, baina esker dago ordurik. Bortxe kasu honetan herritarrek esandakoak, garraio publikoari buruz, osasungintzari buruz, zein hasiko da? Bai, garraioari dagokionez, guk bakagu kezka hori, ikusi dugu Elgetarrek askotariko iritziak dakatela, baina gisa da, guk ikusten dugu laga biharra gure baiarako garraioa egungo biharretara egokitzeko, ez? Eta zentzu horretan Eusko Alderdi Jeltzaletik plan integral bat landu dugu, garraioari begira, 3 ardatzekin, batetik izango zen hiriburuekiko lotura hobetzia, bestetik baiarako lotura egituratzaileak, hau da, herrixak batzen dituan autobus zerbitzuan maiztasunak bikoiztia, eta gero herri txikiak, Elgeta, Antzuola eta Leintz Gatzagan. Elgetan kasuan, guk Eibarko taxibusa nahiko ondo baloratzen dugu, nahiko genuke, eta igual proposamen modura, taxibus zerbitzu antzeko bat Elorrixokin beukitzia, hori Bizkaiko Foru Aldundiakin hitz egin beharko litzateke, egisa da, gaur egun badagoela linea bat, nolabait Elgeta eta Elorrixo arteko lotura bermatzen da bena, Donosti Bilbo linea,
Eta, bueno, baina, karo, da bi etortzeko eta bi joateko, ez? Orduan, bueno, uste dugu taxibu zerbitzu batekin Elorrixora, ba, bueno, utxune horrek ordutegi izan bete aldia zela. Eta gero, bueno, Elgeta da, Antzuolakin batera, Debagoienan, Arrasateko ospitaliakin lotura estakan herri bakarra. Orduan, zentzu horretan, guk proposatzen duguna da, lehen komentatu dudan Baiarako lotura egituratzaile hori egiten daben DG10 lineak, behintzat orduan behin, hasi eta bukatu dezala Elgetan bidaia. Eta horrekin bermatuko genuen Elgetak eukitzia lotura bai Bergarakin, bai Arrasatekin eta Eskoriatzaraino. Hortxe hainbat proposamen, eskaera zehatzatzu ere bai. Ibon, zer behar duzuen ustez Elgetako garraio publikoak, zer falta ba nagusiki maiztasuna ere aipatzen zuten herritar batzuek, zuek nola ikusten duzue? Behar nagusiena, uste dut, ikerrek ondo aipatu dela, ospitaleekin lotura zuzena eukitzea. Eta hori, bai da arduratsuaz, behar bat da honean, herritarrek ezin dutena dain, Bergara joan autobusien, da Bergaratik beste da hartu Arrasatera, hori gaur egun oso zaila da, ez, da kaltegarri herritarren dako. Maiztasunen inguruen bai falta jaku, Elorrixora. Eibarreko oso ondo baloratzen da, eta mantentzen da, saiatu gaz eskatzen bai auzotasu taxi zerbitzu hau biakatzia beste ere mutara, baina, bueno, Debagoienatik bintzat gabiz, herri guztixan lanian, junta guaz diputazioako azarakin, mugikortasuneko arduradunakin, hainbat alditan eskatu dutzagu, ikerrek adierazioaren puntu batzuk eta beste batzuk bai, herri txikixetan beba izentratzia, Elgetan euki dugu bere eragina eta lortu dugu presio pixkatekin bilinea berri jartzia, bat goizian da beste bat atzaldian, ikusiko gaber zenbatenako nire erabiltzen den, hori bai. Lortu du bentsat kasu pixkatitxea bilinea berri jartzea, maiztasun pixkata onduitzia. Baina baik eskatza ditu ospitaleekin ez eukitzea lotura zuzena. Eta bagabiz lanian diputazioekin harremanetan, baina ia lortzen dugu. Eta ospitala aipatu duzuela, osasun zerbitzuari buruz, zer esango zenukete, ze iruditu zaizkizue, herritarrek daukazuen mediku zerbitzuari buruz esandakoak? Bueno, bai, egitza da, arazoak egon dira zela osasun zerbitzuetan, azkenian profesional falta handi badagoelako, eta batez ere landa inguruetan esaten dana, ez? Hor badauz betetzeko zailak dirain lanpostu batzuk, eta jaurlaritzatik egin dira eta egiten ari dira esfortzu gehigarri bat egoera hori iraultzeko, eta espero dugu hemendik gutxira emaitzak ikusten hastia, ez? Atzera doan zerbitzua da? Atzera doa. Nik ez dakar inoen zelantzek. Azkenean pediatria zerbitzuak entzen, eskatu egin jartzeko, ez euskuen kasuekin, oin jendeak aipatzen da pixkat, ez? Ordutegia murriztu dabe. Jendeak ezin da usita bat hartu berehala. Da ikusi duzuen moduan, ni bai kejasko jartzen ditut, urrengo astera entzen behar dela jendeak, inkluso 2 aste, hori zinezkoa. Pertsonal falta no ez noia baloratzera hori, ez dut uste nire eremua dagoela, baina bai usten dut, gehiago inbertu beharko zela osasun zerbitzuetan, eta eskaini, batez be, herri txikixetan zailtasunako dela, esan dagoen moduan Arrasateko ospitalea juteko, hori pixkat indartzia. Oina adibidez, suertia dakau, mediku berrixekin eta oso jatorria zela, da bentsat udaletxeekin elkarlanean gai zela, eta bentsat harreman zuzen hori dakauela, halako arazuei pixkat intenbide amankomun bat topatzeko, eta hortan gabiz lanian, baina, ikusi biako da berse datorren. Guk ez dugu uste okerrera doiala. Guk uste dut neurriak jaurlaritza kontziente dela eta neurriak hartzen dabiela. Eta, aipatziarren batzuk, oindala gutxi, adjudikatu dira 169 plaza betetzeko zaila didanak, eta batez be, badoiaz zuzenduta lehen mailako arreta, baina lehen mailako arreta pixkat landa ingurune horietara begira, eta gero osasun ituna be onartu genuen oindala gutxi, eta horbe jasotzen dira hainbat neurri inguru hauetan lehen mailako arreta hobetzeko. Ze hor kontuan hartzen da eta arreta berezia jartzen jako lurralde ekitateari, plantillaren egonkortasunari, eta hori uste dut herri txikietan funtsezkoa dela, eta baita arreta proaktibo bat eta esku hartze komunitarioa lantzia, ez? Orduan, neurriak badoiaz, egun batetik bestera ez dira gauzak eitzen, baina, nik uste dut,
hemendik gutxira ikusiko dugula emaitza. Garraio eta osasun zerbitzuez hitz egin dugu, beste zerbitzuetako bat eguneko zentroarena da. Kasu honetan eraberritze lanak egiteko 78.000 euro daude aurre ikusita, 2025ko inbertsioen ataleko bigarren kopururik handiena da. Ze puntutan daude lanak? Bueno, eguneko zentroan helburua da lekuz aldatzea, hor bat itxen dugu bintzat, eta bakigu gaur egun dagozen lekua ez dela honena. Separatzen da, badauzela irisgarritasun arazo batzuk oso txiki esenak, baina bai denak konpontzia, bertan egoteko eguneko zentroko erabiltzaileak. Gaur egungo kokalekuan. Gaur egungo kokalekuan. Da, irisgarritasun legiak aipatzen da hainbat kontu aldatu edesela, bestela ez dago inongo arazoik. Gu diputazioak egin harremanetan behin da berriz, aber nola burutu liken, badago diru laguntza bat eguneko zentroa eraberritzeko, baina beti jokatu izan dugu bintzat, nahi izan dugu, erabiltzen dugun diru hori ondo erabiltzea, ez? Eta diputazioak egin dugu hainbat bileretan argi zekauen eguneko zentro lekuz aldatzeko beharra daola. Ordu noin gabiz planteatzen ingoena da, bideragarritasun proiektu bat egingo du arkitektu batekin, ia eraikin berri baten bidegarri izango litzatekeen eguneko zentroa aldatzea. Hori, positiboki urtengo balitz, diputazioak esan dozku gurekin etorriko zela bat, proiektua landu eta eguneko zentroan aldaketakin, ez? Orduan, nahi xabi izan dugu, ez gastatzea 78.000 euro eguneko zentroa eraberritzen, baki gunean lekuz aldatzeko aukera hori dakagula. Baina aldi berean diozu, gaur egun ez dituela, irisgarritasun neurriak betetzen, eta hori betetzea eskatzen duela legeak, ez da? Noizko aurre ikusiko litzateke, eraikin berri hori, San Roke kalekoa izango litzateke, noizko ikusten duzue posible izan daitekeela bertan egotea, aurrera egingo balu proiektu horrek? Bai, udaletxe ondoko eraikin baten dabil, bideragarritasun proiektua ukiko gila urte amaierarako, orduan jakingo aldan oestan. Ez baldin bada, 78.000 eurrek bideratuko eguneko zentroa aldatzeko pixkat, eta irisgarritasun lege horri bermatzeko, baina bideragarria baldin bada, zuzenian ja diputazioekin harremanetan jarri eta proiektu bat landuko 2026an lekuz aldatzeko. Gure aukera argi eta garbi da San Roke kaleko eraikinaren aldeko apustua itxia. Gainera, udal gobernutik urten zan ideia, baina guk hasieratik babestu genuen eta uste dugu bidea hori dela. Eta posten hau entzutiak, igual gaur egungo zentroko birmoldatzea ez dela ingo, ze gure ustez apustu irmo bat eitzen bada San Roke kaleko eraikinaren alde, bestia atontzia izango litzatekeela dirua xautzia, ez? Orduan, uste dugu aldundixak ikusten bada udalan aldetik erabakitzasun irmo badagoela San Rokeko eraikinan alde itzeko, hartuko dabela gaur egungo utxuneak behin-behineko gauza bat moduan eta eraikin berri hori atontzen den bitartera arte, ez? Orduan, badakigu aldundia prest dagoela proiektuari heltzeko eta guk bultzada ingotzagu gogo guztiekin. Kiroldegia txiki eta zaharkituta geratu da Elgetan. Horre bigarren planta bat egiteko ideia ere egon zen mahai gainean, posible izango da hori edo ze atera bide izango du azkenean? Bai, kiroldegiena ez da bai garrezan, nik uste dut Elgetantzako dela proiektuik interesgarrixena, ez? Horregia ekartzen dozta pixkat ardura puntu bat, udal gobernua, ez? Bideratu dugu proiektu bat bigarren solairua itxeko, eta arkitektuekin egon da gero, konturatu gaz, diruz pixkat nahiko garaizti urtetzen jakula Elgeta batentzat. Kontu nuki bihau, gero kiroldegi bat eraikitzea oso erraza da, dirua bihozu, baina hori beti eraikin alda, separatzen da. Gero nolabait, hurrengo urtetara begira, horrek ekarriko da ben gastua, mantenu gastua bai, udalaiak soportatzeko gai izan da. Da horrek emotuzku pixkat beldurra. Orduan, ez dugu baztertu bigarren solairuan proiektua, bai gabiz bideratzen bigarren proiektu bat, arkitektuak esan da bideragarria badala, merkiagoa dela, kokalekuz hobetu xaleikena. Lantzen gabez, amaitzen gabez ja proiektu fasia, behin amaitutakoan ideia da bi proiektuen inguruko informazio guztia helaraztia herrixai, hortik pixka jakitia herrixan ekarpenak eta iritziak zintzu dian, da gero udal gobernutik erakiko bat hau beste egin. Baina, aurrera goiaz, nahiz edo gauza polikita ondo itxia, askar da gaizki baina. Gure aldetik nik argi esango, guretzat kiroldegitza
handitzean proiektua interesgarritza da, baina uste dut Elgetak gaur egun dituen biharrai begiratuta ez dela lehentasun bat, behintzat Eusko Alderdi Jeltzalearentzat. Bebai kezka sortu dozku puntu baten hor egondian alternatiba ezberdinak ez, lehenengo plantatzen zen bigarren solairu batera ikitzea, oin albo batera zabaltzea, orduan ez dago oso argi ikusten zein da ideia, baina dinodan moduan guretzat ez da lehentasun bat, beste bihar importante batzuk dauz herrixan gure ustez. Eta gure ekarpena hemen izan zen, behintzat aurrera badoia proiektua, behintzat jar dadila martxan prozesu parte hartzaile bat, etorkizuneko kiroldegi horren espazio eta biharrak definitzeko, hori izan da gure ekarpena. Eta bai hemen adostasun bat ero dakaguna udal gobernuakin da, gustatzen jakula ideia azken urtietan indana, pixkat kirol zerbitzu eta instalazio danak frontoi edo kiroldegi inguruan batzearen. Hori ikusten dugu elemento positibo moduan, baina berriro dinot guretzako proiektu hori ez dela lehentasun bat, eta hori da gure jarrera. Prozesu parte hartzailea aipatu du Ibon, ez dakite herritarrekin kontrasterik egin duzuen, iritziak jaso dituzuen gai honetan? Ez, lehenengo bigarren solairekin proiektuekin bai deialdi txiki bat ingin batzordera etortzeko herriko kirol elkartiei, beraien iritzia jasotzeko, jaso zian. Baina gero kontuatu ginen ja proiektua lantzen hasitza saia zala, saia ez, inalda, baina oso garestitza dela. Orduan nahi dut beste planteamendu batzuk itxia, guetako bai da lehentasun bat. Usten dute herrisei gainera, kanpotik jendia erakartzeko aukera deixaleikela kiroldegi potente eta berri bat eukitzia. Eta hori dako asmoa, esan duten moduan ez da erraza, baina fangoaz aurrera itzen. Da bai, parte hartze prozesuan noski, esan duten moduan bukatzen duenean bigarren proiektu hau, kaleratzia da asmoa, herritarren iritzia jasotzeko. Etxebizitzaren gaiarekin lotuta, zein da udalaren politika, zertan diharduzu momentu honetan? Momentu honetan, etxebizitza azterketa bat lantzen gabiz. Negino jakitzea zein den herrixan egoera. Orduan, printzipioz bi helburu izango ditu azterketa honek. Alde batetik, Elgetako etxebizitzan azterketa bat burutzia, ze egoeratan dago zen jakitea. Gehien bat arreta bezia bajarritza etxebizitza utzetan, nahiz eta egon justo azken aldixan, bastante etxebizitza utz saldu dian. Eta gero, bigarrenik, azterketan helburua da jarduera hildo batzuk planteatzea, ez? Hau da, seguratan dako, etxebizitza horren nola dagoz, eta jarduera hildo horiek esango eskue nola merkaturatu lehizkezen etxebizitza utz horiek, edo nola bideratu alokairura, ez? Gogotsu gabe eta azterketakin, oina ziberrigaz, herritarra izagalduko txegolategi bat, hemendik parte hartzeko biatena itxotzet. Usten dut beharrezkoa dela azterketa gutxia, gero beharrezko ardurak eskatzeko gure bai, herri udal gobernu bezala, zein likedan etxebizitzan politikan inguruan. Hortik kanpo, laizter gabiz bai planteatzen ja, mediku etxia, udaletxeana dana, plazan kokatzen dana, etxebizitza sozialera destinatzia bitartian, gaztiei aukera bat emoteko. Guk Ibonek aipatu den moduan, adostu genuen etxebizitzan inguruko azterlan bat eitxia, baina eske orain arte oso kritiko izan gara udal gobernuakin gai honetan, ekimen faltagatik, ez? Azkenean erabakiak esartzea be, erabaki bat hartzea dalako, eta egisa da, gure iritziz, Elgetan etxebizitza politika ez dela egon oin arte askorik. Eta egon dana izan da, neurri bat zigortzailea eta dirubiltzailea dana bakarrik, eta da, etxebizitza utzei, 175ko errekargua aplikatzea ondasunik ezinen zergan, eta guk argi eta argi esaten dugu, guk ez dugula sinesten errekarguetan bakarrik. Guk uste dugu errekarguak osatu behar diala sustapenakin eta beste neurri batzuekin etxebizitzaren arazoari irtenbidea emoteko. Orduan, kritiko izan gara, posten gaitxu azterketa honekin zeo zer mobitzen hasi garela kontua, eta gogotsu gauz azterlan horren emaitzak jasotzeko, eta behintzat hasteko Elgetan etxebizitza politika koherente eta eraginkor bat eitzen.
Tira, kalera egin behar dugu, berriz ere, izan ere Bigantzen auziari buruz galdetu du, Larraitzek gaztetxo talde batek, horiek jaietarako berreskuratzeko helburuarekin sinadura bilketa, abian jarri eta gero, entzun dezagun zer dioten herritarrek honi buruz. Elgetatik egingo dugun urrengo galderak zerikusia du Elgetako Ferixa Nagusiko jaiekin edo zehatzago esan da Bigantzen auziarekin. Izan ere eman du zer esana, azken aldian gaztetxo talde bat sinadurak batzen hasita dago, 200 bat ere eskuratu dituzte, Bigantzak nahi dituzte jaietan, sokamuturra eta tira herritarren iritziare jasoko dugu honen inguruan. Neri gustatzen jataz, beti guztu izan jataz. Gu beti, Elgetan beti izan da. Lehen gainera Andramaitxan zanean, San Roque hostian, zezen txiki eguna, zan egun oso importantia hemen. Niri adibidez gustatu egiten zaizkit. Ni falta motatzeuta egia esan, ni partetik jarriko nituzke berriz. Lehen jartzen zituzten, ez dakit orain zergaitik ez. Hombre, ondo dago jendia irtetzen bada. Ikusteko kalian gora kalian bera zezena, ez, baina ez daki gaztea nahi dute irten eta jolastu, ondo. Nik herri galdeketea egingo nuke, baina parte hartzea bere nabarmendu beharko nuke. Askotan kalean hitz egin arren gero ez da parte hartzen. Bai, ondo dago, beti galdetzia ondo dago. Ondo iruditzen zait. Tira, Goienako mikrofonoaren aurrean hitz egitera ausartu diren horiek, garbi daukate, Bigantzak jarriko lituzkete, atzera ere, Elgetan, Bigantzak bai, Bigantzak ez, prozesu parte hartzailea bai, alalakorik ez. Gure jarrera argisa da, kontu honetan ez, eta guria da, herrixak egin deixala berba. Eta, guk uste dugu debate bat, eztabaida bat, modu faltsuan sarratzen danean, demokrazia galtzen da bela, eta gero, holako aldarrikapenak etortzen diazela. Egisa da, EH Bildu alkatetzan zeuania, momentu baten erabaki zebala, Bigantzak sokamuturrak edo zezen jokuak dianak zaitxia, eta, gero horrek ondorio batzuk ditu, ez? Alde bakarreko erabaki bat izan zen, etzan galdetu herrixari, etzan kontrastatu, eta, guk eskatzen duguna da, herri galdaketa bat eitxia, eta, baldarrikapen horiei bide ematia, eta Elgetarrak izan daitezela, erabaki deixenak, nahi da ben, Bigantzak Ferixa Nagusi izan, ala ez. Jartzearen aldekoak zarete zuek? Nik uste dut askotariko iritziak dauzkagu alderri barruan, baina, esan lehike gehitxenok alde gauzela. Bebai, argitxu nahi dut, ez tala gauza bera Bigantza batzuk jartzea edo zezenketa bat. Eta uste dut, diferentzia hori nabarmendu behar dela, eta pixkat talde animalista batzuek eta eskerre muturretik bilatzen den kriminalizazio eta betoaren kultura hori bebai aurreitzeko egoera dela. Ibon? Nik indo berba gaztetxo talde honekin bebai, gobernuan irekita gauz edo zein eskara itxera. Guk momentu enten ez du jaso, ez sinadura bilketan erantzunik, ez eskaraik, ez sinolako ezer, ez. Bere garaian bai ginoan batzordera etorri zian, baina, karo, maiatzen etorri zian da jaixagia ustaia hasieran tia, ez tozku denbora moten. Batetik ja egitera gotxita zegoelako, eta bestetik ja aurrekontua ja pasata pixka egiten dena, orduan zaila da, ez alako gauza bat itxea denbora gutxikin. Dein jaku etortzeko behin da berriz, gu urtarrian hasten gaz jai batzordia jaixak antolatzen. Prest legoke udala horretarako? Prest dago entzuteko udala. Udal gobernuak bere gain antolatzeko momentu enten ez. Hori bai. Askatasun osoz lagatzen dugu nahi behanak antolatzea ekala. Baina udal gobernuan izenian bintzat ez goiaz antolatzera alako ekitaldi bat. Baina jai egitarauan leku egiteko prest. Hori da, bai. Beste baten izenian baldin badoia da bereiak arduratzen baldia, guk baimena mongo hori aurrera bideratzeko, eta izekula ez du batiak itxi, behen da berriz esan got hori, udal gobernutik ez gauza doz halako ekitaldizak gure herriko jaixetan tokixe eukitzeko, baina ez da ere ez du debekatuko inori bere kabuz halako gauza bat antolatzea. Tira, Saioaren azken minutuetan sartu gara eta atzera ere kalera egin behar dugu. Legealdiaren gaineko balorazioa egitetik hasi gara ez da, eta galdera hori bera luzatu diegu azken bloke honetan herritarrei ere. Eta bide batez aukera eman diegu ezer faltan botatzen duten esateko eta kasu horretan ezer den zehazteko ere entzun ditzagun. Indako lana eskata txarto pentsatzen. Ni uste dut ondo dabil. Gauza zaila da hitzea, niretzak, baina ondo dabil. Hobetzen dihua,
baina hala eta guztiz, oraindik asko galtzea. Hemen, elgeta batean, ezin daiteke asko ere gehiago eskatu. Uste dut ez gaudela etxafuegoak botatzeko. Para mí, Nik eserleku gehiago eskatuko nituzke. Esaterako hemen, Salvador kalean. Hor badaude bai, baina uste dut falta egiten dutela beste gutxi batzuk gehiago hemendik orako bidean. más de aquí para arriba ya haría falta. Kajaurroza, bai. Horrena bai, hori itxi zebenian, hori txantzan eta jente asko gainera oso azarra dago. Oposizio askotan batzordeta ez da gertzen. Eta gainera batzordek irekia dira. Herritarrek parte hartu beharko lukete gehiago batzordetan. Ni urtero joaten nahi jaizitarako esaten, da kaleko bidia moztu itzen dabe, eta guk abian zerbait badakau, da hori pintzen badabe barrakako kontxonetak, ez da beste irten bidei. Udaletxera joan izan nahi, desan indut, mesedez eta kasoi ez da behitzen. Bueno, zuzenean interpelatu zaituztete, hor batek zioen oposizioa ez dela joaten batzordeetara, eta beste batek berriz udaletxera eskera egitera joan, eta ez diotela kasurik egiten. Nahaziko nahi bintzat. Ez dut eukio eskararen berririk, nerikin bintzat ez da bildu, hori hausnartzeko. Baina, bueno, ez dut ikusten gaizki, planteatzia beste oteki baten jartzia barrakak, ez? Arazo hori baldin badago, beti bermatu bilau, osasun zerbitzuak zure etxera juti ambulantziak kasu honetan, ez? Baina, bueno, ez dut euki berririk, ez dakit eskaera ofizialekin daben edo ez, baina, bueno, hoiena partetik jasota ikutzen dut eskaera hori. Iker? Zerbait esan nahi duzu? Ez, bueno, guk parte hartzen dugu askotan. Egitza da, bueno, azkenian herrigintza dandalakoa eta azkenian pertsona askorentzako izaten dela beste lan bat moduan. Eta, bueno, beti ezin da. Baina, nik uste dut Euskal Alderdi Jeltzaleak agintaldi honetan behintzat, batzorde gehienetan parte hartzen dabela eta ekarpenak eitzen dituala udalian eta nahiko aktibo eta proposatzaile da biela, orduan. Tira, bazken galdera, Iker, eta zurekin hasiko gara, zeintzu dira EAJ-rentzako lehentasunak 2026ra begira eta agintaldia bukatu bitarte geratzen den denbora tarte horretara begira. Guretzako 3 lehentasun 2026ra begira, batetik izango zen Kataietxeko fatxadia eraberritzea, osarberritzea, bestetik egongo zen eskolako jangela eraldatzeko proiektua desataskatzea, eta azkenik Patxi Basauri alkatian legatua aitortzeko eta gogoratzeko ekimen bat martxan jartzea. Ibon? Bueno, guretzako garrantzitsuena da euskara indartzea. Horrekin lanian gabiz eta saiatuko gaz, etxen duen moduan, udaletxeko ekintza guztiak euskaraz bultzatzen, euskara indartzen, kalian eta bai ekintza guztitan, udaletxeak antolatako ekintza guztitan. Gero bestetik, jangelana proiektu berritutako orduan guetako lehentasun bada, lehentasunezko proiektu bada. Etorkizunera begira, kulturetxeko fatxadia eraberritzen nahi aurrera doia, orduan, hor positibotik hartzen dauz. Noizko aurre ikusten da fatxada hori berritzea? Arku aineko fatxada horri buruz ari gara izketan. Bai, hori da. Hor fase desberdinak egongo dira, alde batetik lehenengo lehiuak hasiko diaz, eta gero ja fatxadak teiatu eta zubiko... Udak egunez aurten lehiuak aldatuko dira, eta gelditzen da fatxada eta teiatua datorren urterako, baina bai egitza da lotuta egongo dela Gipuzkoako 2026ko aurrekontuak onartzera. Eta zentzu horretan gure bai, EAJ moduan gure apelazioa itzen dotzagu bilduri, errazteko Gipuzkoako aurrekontuak onartzeko momentuan. Beste lehentasunen bat aipatu nahi duzu, Ibon? Kirolde gisa. Tira, Ibon Unzeta Barrenetxe alkatea eta Iker Laka EAJ-ren bozeramailea Elgetako udalbatzan. Eskerrik asko, bioi, gurean izateagatik eta hurrengo batera arte. Eta ikusentzuleak zuekin astebete barru datorren martitzenean elkartuko gara berriz ere, Elgetako udal ordezkariak izan ditugu gaur gonbidatu eta Aramaiokoak izango ditugu hurrengo astean. Bitartean, beti esaten dizuegun moduan, ahalik eta ondoen izan.